Gaurkoan lehen aipatu den bezala, Nafarroako manga elkartea ezagutzeko aukera dugu bere presidente ordearen eskutik Naia Risko. Izan ere, bihar otakudei, Barainengo otakudei ospatuko da. Ongi etorri, Naia. Mila esker. Zer moduz? Ongi itazu. Ongi. Ea jakiteko gogoekin, ze, bihar otakudei ospatuko da Barainen, ez? Bai. Eta zer da? Egiten duguna da eventuz artean sartzea kultura japonesa onu. Egiten dugu, eventuz bidez. Orduan, normalean sartzen dugu bideo-jokoak eta musika jokoak, baina ere bai jartzen ditugu pelikula japonesak. Orduan, eta ez da egiten den lehendabiziko aldia, ez? Ez, guk hasi ginen 2006an. Ofizialki izan zen 2006an. Hori taldea? Bai. Eta eventuak ere bai. Otaku zer esan nahi du? Otaku da jendea gustatzen zaiola mundu hori. Osea, gustatzen japones kultura, pelikulak, marraztea hori da otaku pertsona bat. Eta kultura orokorrean, ez? Bai, izaten da janaria, gero igual buelta bat japonez, osea, pelikulak, pixka dena. Hizkuntza ere, edo? Ez, hizkuntza ez. Normalean igual batzutan, pelikula batzuk, igual dago japonesen, baina jartzen dugu subtituluakin. Hori ikasteko ere beste bide bat da, ez? Bai, baina da pixka zaila. Oso ezberdina. Bai. Bai, hitzak eta dena. Bai. Eta biharko ekitaldian, adibidez egiteko aukera, ze egongo da, zein da egitaraua? Egiten dugu, egin behar dugu joku lehiaketa. Izan behar dela Pokemon Sol y Luna eta Mario Kart. Bideo-jokuak. Bai, eta gero, baina hori goizez, eta gero ere bai egiten dugu txapa eta pixel tailerra. Orduan, gero arratsaldean egiten da pixka berdina, baina gero jartzen ditugu pelikulak egunean zehar. Izango dela, kasu honetan, Slayers, izango dela serie bat, lehenengo eta bigarren kapituloa, eta gero pelikula, izango dela Dragon Ball Z, La Resurrección de F, da bere izena, eta jarriko dugu, eta nahi duena sartzeko. Eta urtengo pelikulak eta serieak dira. Bai. Eta gero janaria eta horrela ere eskainiko da? Eventu honetan ez, baina normalez igual, sartzen dugu batzutan Iruñako eventuan, sartzen dugu sushi pixkat, jendea probatzeko zen den bere janaria. Ze hau ez da egiten den ekitaldi bakarra, gehiago egiten dituzu. Bai. Hori Iruñean adibidez, ez? Egin genuen duela gutxi Iruñean, izaten da Barainen, eta ere bai Ipurladan. Bale. Eta hori urrengoa izango da adibidez Burlatakoa. Bai. Ere bai egiten da Bilbon eta Donostin egiten da eventuak izaten direla pixka eta handiagoa. Izaten da Japan Weekend eta da asteburu guztian, eventu guztia. Eta horietara ere joaten zarete? Bai. Baina zuek antolatzen dituzuenak dira Nafarroakoak? Bai, guk antolatzen dugunak dira hemengoak. Eta nolakoa da horrelako ekitaldi bat antolatzea? Egiten duguna da dena prestatugu, bakarrik ikusten digute tokia, eta normalea ez, niri gustatzen zait asko, egia esan ez. Orduan, egiten dut gustora, igual egin beharko duzu hau, niri hori gustatzen zait asko. Eta, zenbat denborarekin hasten zarete dena prestatzen edo pentsatzen? Pentsatzen, 2-3 hilabete lehenago, baina gero dena montatzea egun bat lehenago. Adibidez, gaur montatu behar dugu dena, gaur arratsaldean. Baina bestela gero dena pentsatzeko ze jokuak, ze pelikulak, 2-3 hilabete lehenago. Eta patrozinatzailerik edo kolaboratzailerik aldaude edo? Bai, adibidez, nik nago ziur dela Netflix, usten digula jartzen pelikulak, eta hori godigu bastante, da pelikula asko daude, eta gehiago, eta orduan jartzen aldugu jarri, pixkat gehiago, erosi DVD-ak edo hori, jarri pixkat interneten eta... Osa, doainik. Bai. Eta hori aurtengo gauza da edo betidanik izan duzue Netflixen? Ez, Netflix da aurtengoa. Baina gero daude beste batzuk, daudela ja duela asko. Baina ez nago, nik da aramat hemen urte bat, pixkat gehiago, eta orduan ez nago... Udala adibidez? Bai, adibidez.
Gero, Iruñak udala gutxien, ematen digu, igual presupuesto bat, baina ez da izaten asko, eta orduan hor hartu dezakegu janaria, edo pixkat montatzen dugu, edo bestela. Orduan, udalak ematen dizkizue diru laguntzak, eta gero Netflix zerbitzua, ez? Doainik. Bai, era doainik, bai. Jose, ongi. Bakarrik jarri izena, eta jazta. Eta gero, zuen taldea, Manga elkartea, noiz eta nola sortu zen? Sortu zen 2006an, nik ez nagoen, baina nik dakit, bere zuzendaria eta idazkaria, lagunak ziren, gustatzen zitzaion munduat, eta egin zuen bere lagunekin, hasi zen Armanga izena. Eta hasi ziren egiten. Eta gero, joan zen jendea apuntatzen, eta orduan, igual gaude 5 ziur, baina gero daukagu ere bai beste pertsona batzuk laguntzen digutela. Jarraitzaile asko daude, honen mundu... Bai, batzu gehiago ze beste batzuk, baina igual aldutenak etortzen direnean laguntzen digute. Ekitaldietara adibidez, jende asko gerturatzen da? Bai, Iruñakoak bastante, eta gainera semeekin eta hori dena, animatzen da bastante. Adin guztietako jendea. Bai. Eta zure kasuan nola hasi zinen interesa izaten mundu honetan, edo nola hasi zinen sartzen? Txikian nintzenean, ikusten nuen serie bat, gustatzen zitzaidala pila bat, eta urteekin jarraitzen nuen ikusten, eta azkenean... Zein? Serie bai. Naruto. Bale. Eta azkenean, duela urte bat, ikusi nuen egunkarian, egiten zutela eventu hauek, eta ikusi nuen bere zuzendariaren izena. Taldea existitzen zela da. Bai. Eta orduan, Facebookekin hitz egin nuen berarekin, eta esan zidan, egun hontan, nik behar dugu juntatu behar gara, etorri zaitez, eta ikusiko duzu agertzen moduz. Eta handik aurrera. Eta ongi ez, esperientzia? Bai, oso ona. Bueno, hori, horrelako ekitaldiak egiten dituzue, eta ekintza gehiago antolatzen dituzue, edo zuen artean ez dakit geratzen duzue ez dakit zertarako, edo ze egiten da elkartean? Batzutan adibidez, igual, botatzen dute zinean pelikula bat mundu hortan, eta esaten dugu, bota behar dute hau. Adibidez, duela gutxi jarri zuten bat Pokemon zerra. Orduan, geratu ginen eta joan ginen ikustea. Eta zuen artean ez zineten ezagutzen orduan, zure kasuan hori geroago sartu zinenez, ez? Bai, orduan gero daude jende gehiago ezagutzen dira lehentik eta orduan joan ziren sartzen. Eta biharko ekitaldira adibidez edonor joan daiteke edo apuntatu beharra dago, bakarrik elkarteko jendearentzat da edo nola? Ez, edonor. Ez da ezer ordaintzen, orduan sartzen da nahi duena, eta gero disfrutatu eta hori da gauza. Eta zerbait beharrezkoa alda, adibidez mozorratuta joatea edo ez dakit? Ez da hori behar, nahi baduzu joaten zara mozorrotuta, ez dute ezer esaten. Baina nahi baduzu bakero batzuekin joan, joaten zara eta jazta. Ze hori ere egiten da, ez? Ez dakit, kultura japonesen edo badaugo horrelako ekitaldi batzuk, ez? Bai, adibidez, ni mozorrotzen naiz, gehienez ni mozorrotzen naiz. Eta mozorrotza egiten dugu cosplay. Cosplay. Bai, eta egiten dugu, hemen, biharko eventuan ez, baina ere bai, egiten dugu cosplay lehiaketa. Joaten da jendea mozorrotuta, egiten dute dantza bat edo zerbait, eta gero pentsatzen dugu, eskatzen dugu zein den irabazlea, eta ematen dugu sari bat, zeitzatna oberena esan. Eta hori Iruñean? Bai, hori Iruñean. Eta urtean zehar zenbat alditan egiten da gutxi gora bera? Adibidez, cosplay lehiaketa egiten dugu uste dut Iruñako eventuan eta da aldi batean. Eta mozorroak beti dira, telesailen inguruan edo... Nahi duzuna. Igual, daude manga dela liburu, daude batzuk... Komikiak edo... Bai. Eta hori ez daude en serie.
Pues orduan, hartzen dute pues, komikia, eta pues, dago horrela. Ikusten du interneten, eta mozorratzen da. Beharrezkoa dena da kultura japoniarraren barnekoa izatea, ez? Bai, ezin zara joan, pues... Bai, edo zein... Ez hori zamarko da japonez mundua. Eta mozorro horiek bakoitzak egiten ditu, edo ze hori ere cosplayeko beste... Egin dezakezu eskuz. Baina ere bai daude, pues, hori bai, Japontik ekarri beharko dizute, ze han saltzen dute, baina egin dezakezu eskuz, lasai. Zure kasuan, adibidez, zaila da horrelako mozorroak aurkitzea? Gehiago izaten da garestia. Baina, nik daukat bat, eta, jartzen dit bastante. Orduan, hori izango litzateke cosplay, eta otaku esan duzu dela, kultura horrekiko, horren jarraitzailea den norbaitek, ez? Bai, hori da. Bale, orduan bihar, ze ordutan eta non izango da? Izango da Barainainen, Gaztelekuan, ditzen da horrela, ez? Gazteriaren etxea? Bai, hori da. Edo gaztetxean? Ez da Baragazte, hori. Eta izango da 11:00 9:00. Baina izten da, jan orduan izten da, jateko denok, eta gero berriro hasiko da. Egun osoko zer ekitaldi da. Eta, zuen webgunea daukazute, ez? Bai, eukitzen dugu Facebook, sartzen zara Armanga eta dago dena. Jartzen dugu eventua, ze orduan den, nun eta ze egin behar dugun. Ederki, jende asko espero da, ez? Bai. Oso ongi, primeran pasa eta ea ze nolako eguna den. Bai, bale. Eskerrik asko etortzeagatik, Naia. Zuri. Hurrengora arte. Bai.